Daukat gidoia egina, osea, saldik buelta asko emon da gero, ja gidoia sendua daukatela eta erakusteko modukoa. Hori gauza importantia da, porque ez da izan gauza erreza batez be, bueno, realidade batek, historia real batetik datorrelako, familixan historia hor dago, gere Karmelen semia kontauta zuzenean guri ere. Eta gero, hori, Kirmenen realidade horren kontakizuna, ez? Eta hori, azkenean, sekula ez naban egin adaptazio bat, eta nahiko kostau jate, nik uste dut liburuak kentzia gainetik eta mugatzea pelikulara, ez? Eta gidoia bukatuta dauko, ja ETB pelikulan sartu bere partaiatza dauko aseguratua, eta oin Jaurlaritzako diru laguntzei esperuan gaude, hortik abiatzeko hemendik kanpoko diru laguntzak jasotzeko. Beste aldabe, koprodukzio dauko Gaztibeltza filmak iparraldeko ekoizletxeakin, eta eurek ere Kitaniako garapen diru laguntza jaso zituzten iaz, eta hori behia bidia horbe zabali dago, baina pixkate gure intentzioa da hemengo diru laguntza jaso eta gero kanpora jutia diru bila. Karmelen kontatzen da historia bat abiatzen dana 1927ko martxuan, tropa frankistak Ondarrura iristen dianean, eta hor familia kanporatua obligatzen dituzte kanpora jutia. Orduan, familia hau esiliatzen da Frantzian, eta Frantzian Karmeleren bila juten dira ere Soinkako kideak, embajada kultural hortan Frankoren golpea salatzeko montatzen den espektakulu hortan parte hartzen hasiko da. Horre saltuko dago Txomin, eta Txominekin biak enamoratzen dira eta ume bat eukitzen dabe, Ikerne izeneko alaba bat. Azkenean, konpromiso politikoa dauken bikote baten historia, euren askatasuna kendu dioten, diktadura baten kontrako burruka hortan gertatzen den historio bat. Erronka handixan sartu gara, ez? Berez, beti dago bidia jun beharrian arainok hori irudikatzeko hemen gertuko zena izotan. Orduan, da pertsona oso potentea. Bere aita zer esan, da pertsona bat ditarun kontra hasieratik jarrera oso limitean ibiltzen da. Beti ingurukoa beldurra dute zer gertako dela berakin oso ez duelako nartzen injustizia eta hori ez, libertade eza hori ez. Eta ama ere, Carmen izeneko ama, oso potentea da. Zan maistra, Republika Aragaian, Ondarruko emakume taldeko presidentia, eta, dauka oso barneratua, transmisioa eta euskeraz erakutsi beharriz hori, hurrengo generazioak ere eukitzeko ez galtzeko hizkuntza, ez? Eta ez da geratzen hori lortu arte, ez? Eta, dia pertsona oso potenteak, eta, beldurra ere, oso garai latzak bizitza dituzte, orduan, dauzka osagai asko, oso pelikula potentia izateko, ez?